Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakea gurean haren gorko gozakiei. Baina horiek ez zaitugulako, gorazu, ereitako gorazu, gorezpez zuri, hauztez aguz eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bidotz, aitaren seme. Zuk ezen dezu munduko bekatua, erruki jauna. Zuk ezen dezu munduko bekatua, entzun gure dira. Aitaren eskuinean jarri bizaldezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, Maria Virginiaren sortze garbiaz, egoitza egokia prestatu zenio zure semeari, eta semearen eriotzatik zetorren graziari esker, pekatu guztietatik garbi gorde zenuen ama. Egizu, Andre Mariaren otoitzez, gu zugana garbi iritsi daitezela, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zuregin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Genesis liburutik, jainko jaunak gizonari dei egin eta honela esan zion, nortzera, eta erantzun, baratzean ibiltzen sumatu zaitut, eta larruaren egoerako beldurrez gorde egin naiz. Jaunak orduan, eta hor esan dizut, larruaren zeudela. Jakea galerazten dizun zuaitzetik jainak dezut. Gizonak erantzun, lagun ibili dezun emakumeak eman dit hartatik eta nijan. Orduan, jangoiko jaunak esan zion emakumeari, zer egin duzu? Emakumeak erantzun, sugeak hartzen nau eta nijan. Orduan, jangoiko jaunak sugeari esan zion, hori egin duzulako madarikatua izango zera. Abere guztien eta landako bizki guztien artean,
Jesucristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiatan Gabriel ereduak irekeztuen Jakoikoak Nazaret elizan Galileako herri batera, Virginia batengana. Dabilen etxeko Joserekin ezkontzeko izena zegoen Virginia eta Maria zuen izena. Aigeruak haren etxean sartuta onera esan zion. Poztu zaitez, graziaz bete hori, jauna zuekin. Ikaratu zen Maria izaiek entzutean, eta pentsatzen ari zen zer ote ziteken halako ogurura. Aigeruak orduan ez izan bedurik Maria, Jakoikoaren ederra aurkitu duzu. Begira, sabelean sortu eta semea izango duzu, eta Jesus ezarriko diozu izen. Handia izango da, goikoaren seme deituko dute, eta Jainko jaunak haren aita Dabiden errege aukia emango dio. Jakoben etxean errege izango da beti, eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Baina Maria orduan Aigeruari, nola daiteke hori, nik ez baitut ezagutzen gizonik, eta Aigeruak Espiritu Santua jaitsiko zutegana, eta goikoaren indarrak bere izalpean hartuko zaitu. Horregatik, zugatik jaioko den santua, Jakoikoaren seme deituko dute. Hara, zure aire Isabel bere zaharrean aurrun dago, eta agorra izena, 6. hilabetean hartzen da, Jakoikoarentzat ez baita ezer ezinik. Maria orduan, una hemenik jaunaren hilabetean, gertarekin zuk diozu bezala. Orduan, Aigeruak utzi zuen, jaunak esana. Ama Virginiaren sortze garbia ospatzen ari dira, abendualdiko kiloan, abendualdiaren testu inguruan, urte guztin eta egoera guztitan, Ama Virginiaren kristauentzako eredurik bikainena, eredurik hoberena. Baina, modu berezian, uler dezakegu ere eredu izate hori abendualdian. Modu sakonagoan, bereziagoan, nola esperatuko zuen, ze ilusioz, ze pozez, ze nolako joko handikin Jesusen jaiotzan berak sabelean zeramala. Horregatik, guk ere eredu hori hartu behar dugu. Jesusen jaiotzaren, Jesusen etorberaren ilusio hori eukitzen saiatu behar dugu. Eta, hain zuzen ere, gaurko egun honetan, abendualdiko hilo honetan ospatzen ari gara da, Elizak sinisten duela Ama Virginia jatorrizko pekaturik gabe sortua izan zela. Hain zuzen ere, 19. mendean, Pio behatzigarren aita santuak proklamatu zuen fedeko dogma bezala errealitatean. Ama Virginia jatorrizko pekaturik gabe sortua izan zela. Lehendik ere kristauak gehienak hala sinisten zuen eta hala ospatzen zuen. Hau da, ez da, 19. mendean hasietako degozio bat, baizik eta hasiera zegoena. Halako, esan dezake, sionismo edarra eta erresa eginez. Kristauak ulertzen zuen, Jakoikoaren ama izan da zena, bere sabelean Jesus aurrak eramango zuena, Jakoikoaren libratuko zuena jatorrizko pekatutik. Eta Pio behatzigarrenak, 19. mendean, dogma bezala proklamatu zuen, hau da, kristau guztio sinistu beharreko errealitate bezala. Eta, gainera, dogma proklamatu zuen oso egoera komunikatua zegoela. Aita santuarentzako oso egoera ahulean
Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita guztedunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko diogu jangoikoari Ama Birjinaren bidez, bera pakearen erregina baita, pakea mundu osoarentzat. Munduko gerrak, gatazkak, gorrotoak buka daitezen, bakea, justizia, maitasuna nagusitu daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko Meza Santuan bereziki Javier Belautzaran eta Isabel Martzol jaunak ere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Lurren erregina, Alleluia, Alleluia. Maria Birjinaren sortze garbia ospatzean eskaintzen dizugun opari salbagarria, eta beraz zure graziaz, erru guztietatik garbi egin zenuen bezala, haren otoitzez atera gaitzazu gu ere pekatu guztietatik, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Egokia bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoiko al guztidun beti ereko horri.
Maria Virginia doatsua jatorrizko pekatuaren kutsutik garbi gorde baizenuen, eta graziaz betea egin. Zure semeari ama berdingabea emateko, berarengan erakusten zenuen Eliza, Kristoren emaztea zimurrik eta errurik gabea, eta guztiz ederra. Virginia garbi honek eman behar zegoen salbatzailea, gure pekatuak garbitzen dituen bildotz garbia. Andre guztien artean berago aukeratu zenuen, zure herriarentzat laguntzaile izan dadin, eta santutasun betearen ispilu iragarri. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen daigula. Santu, santu, santua, bide guztien jainko jauna. Zerurra beterik dauzka, zure Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogit ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zehoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman ziren esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afal ondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure Eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin, eta elizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, bereziki Javier Belautzaran eta Isabel Martzol. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose, ere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore esan ezagun Jesu Kristo zure senaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoan guztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruela zerana, santu izan egin zure izena, etor beri zure erreinua, egin beri zure naia zerua bezala gure ere. Maizu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorunei barkatzen ditugu ezkero, eta ez duten jarri eman, baina atera egin
daukazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren birusa, zuk ertzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren birusa, zuk ertzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren birusa, zuk ertzen duzu munduko pekatua, emaiozue pakea. Ona hemen jangoikoaren bintotxa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jaunaren ezkertzeko. Egin dezagun otoioz. Jainko gure jauna, Maria Birjinaren sortzea jatorrizko pekatutik garbi gorde zenuen, grazia berezi baten bidez. Hartu dugu sakramentu honek senda ditzala gugan, pekatu horren zauriak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, Dedika zaitzatela jainko guzialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Ainge